out of the rainfall. Gaur martxoak 10 hemen bildu gara kontzentrazio batean, orain dela bi urteko grebaren harira egon ziren atxiloketengatik, epaiketa dago, eta gaur hiru gazte epaituko dituzte. Hauei 4 urteko kartzel zigorra eskatzen diete greba hortan parte hartzeagatik. Eta guk argi daukagu, horrelako jazarpenekin ez gure borroka ez dutela mugatuko, eta ikasle borrokak aurrera jarraituko duela. Eta aipatzea, hurrengo urtzegunean, martxoak 17, ikasle greba egongo dela, Iruña herrian eta Euskal Herri mailan.